Gaurkoan, angelu zorrotz baten arrazoi trigonometrikoak ikasiko ditugu. Horretarako, triangelu zuzenen antzekotasunean oinarrituko gara. Azter dezagun honako irudi hau. Bertan, bi triangelu irudikatu dizkizuet. A, B, C triangelua, triangelu zuzena da, eta angelu zuzena C erpinean du, eta A, B', C' triangelua. Hau ere, triangelu angelu zuzena da, eta 80 graduko angelua C' erpinean dago. Ikusten duzuenez, bi angelu hauek berdina dituzte, baina A erpinean kokaturiko angelua ere berdina dute, alfa esango diogu. Beraz, B eta B' angeluak ere berdinak izango dira. Hortaz, ABC eta AB', C' triangeluak antzekoak dira. Eta ondorioz, Talesen teorema aplikat dezakegu. Gogora dezagun Talesen teoremak dioena. A, C', hau da triangelu txikiaren alde hau, zati AC, triangelu handiaren aldea, berdin, A, B' aldea, zati A, B aldea txikia, zati handia, berdin, paraleloak direnen arteko zatiketa, B', C', zati B, C. Ardezagun honako adierazpen hau, alfa angeluaren arrazoi trigonometrikoa kalkulatzeko. Baina bere osotasunean hartu beharrean, zatik hartuko dugu. Lehendabizi, berdintza hau hartuko dugu. Baina, bestera batera moldatuko dugu edo idatziko dugu. Hau da, AB' ona bera ekarriko dugu, eta AC horra gora eramango dugu. Beraz, horrela geldituko litzateke. A, C', mugitu gabe, ona A, B' ekarriko dugu, AC gora eramango dugu, eta AB bere lekuan geldituko da. Baina zer dezagun, AB' eta AB zer diren gure triangeluetan? A, B', lehenengo triangelu honen hipotenusa da. Angelu zuzenaren parean dagoelako. Eta AB, A, B, triangelu handiaren hipotenusa da. Angelu zuzenaren parean dagoelako. Beraz, era orokor baten horrela idatzi dezakegu. Hipotenusa. Zer gertatzen da AC' eta C'rekin? AC' eta AC bi triangeluen katetuak dira. Baina zehazki alfa angeluaren alboko katetoak. Albokoak esan edu ondoan daudenak. Hauek aurkakoak lirateke. Baina hauek ondokoak dira. Bai? Bi katetu horiek. Beraz, AC' edo AC jarri beharrean, era orokor baten alboko katetoa idatz dezakegu. Eta zer da erlazio hau? Alboko katetoa zati hipotenusa. Alfa angeluaren kosinua, edo beste dara batera idatzita, kosinu alfa. Kosinu alfa, hitz bat da, eta zer esan nahi du? Alboko katetoa eta hipotenusaren arteko erlazio bat. Goazen orain definitzera beste arrazoi trigonometriko bat. Horretarako beste berdintza hau hartuko dugu. Eta era berean moldatu egingo dugu guk nahi dugun bezala edo komeni zaigun bezala. Horretarako BC eta AB' lekuz aldatuko ditugu. BC gora eramango dugu eta B'an AB geldituko da. Berdin, B', C' bere lekuan utziko ditugu eta A, B hori, eta A, B' hori bera ekarriko dugu. A, B'. Berriro ere, azter dezagun bakoitza zer den. AB
eta AB', lehen ikusi dugun bezala, AB eta AB', hipotenusak dira, beraz hemen izendatzailean, berriro ere, hipotenusa idatziko dugu, edo hipotenusaren neurria. Eta zer dira BC eta B'C? BC eta B'C bi triangeluen katetoak dira, baina kasu honetan alfa angeluaren aurkako katetoak. Beraz, hemen aurkako katetoa. Erlazio horri zelan esango diogu? Sinua. Sinua hitz bat da. Sinua. Zeinen sinua? Angelu honen sinua. Amaitzeko. Orain, bi hauen berdintza hartu beharrean hartuko dugu honen eta honen berdintza. Hau da, zatiki hau berdin zatiki hau. Eta berriro ere, gure erara moldatuko dugu. BC gora eramango dugu, eta AC' bera eramango dugu. Hau da, BC zati AC bere lukuan uzten dugu, berdin, B'C' zati AC' bera eraman dugu, beraz, AC'. Eta zer ditzagun, bakoitza zer den. BC eta B'C'. BC eta B'C'. Horiek, alfa angeluaren aurkako katetua dira, beraz hemen, aurkako katetoa. Eta izendatzailean, AC eta AC'. AC eta AC'. Eta horiek dira, alfa angeluaren alboko katetoak. Orain, hau, erlazio berri bada, hirugarren erlazioa, aurkako katetoa, zati alboko katetoa. Eta horrek beste izen bat hartzen du, tangentea. Alfa angeluaren tangentea, hain zuzen ere. Egin dezagun jarraian adibide bat. Horretarako jar dezagun triangelu hau. Triangelu honetan, alfa angeluaren arrazoi trigonometrikoak kalkulatuko ditugu. Hau da, cosinu alfa, sinu alfa eta tangente alfa. Az gaitezen lehenengoarekin. Cosinu alfa, berdin, alboko katetoa, hau da, angelu honen alboko katetoa, zati hipotenusa. Angelu honen alboko katetoa, hiru da. Zergatik dakit hiru dela? Hau, 80 baldin bada, bere parean dagoena hipotenusa delako. Beraz, bere albokoa hiru da. Hiru. Zati hipotenusa. Hipotenusa, esan dugun bezala, 5 da. Beraz, zatiketa hori egiten baldin badugu, 0,6. Beraz, cosinu alfa angeluaren cosinua 0,6 da. Jarrai dezagun bigarrenarekin. Sinua. Alfa angeluaren sinua. Aurkako katetoa, zati hipotenusa. Hipotenusa badakigu 5 dela. Baina aurkako katetoa bere parean dagoena da. Eta hau, datu hau ez digute ematen. Baina kalkulatu dezakegu. Zelan kalkulatu dezakegu? Triangelu hau angelu zuzena da. Eta triangelu angelu zuzenetan Pitagorasen teorema aplikatu daiteke. Guazen horretara. Hipotenusa karratu, berdin, kateto bat karratura, gehi beste katetoaren karratu bat. Hipotenusa ezaguna da, 5 berbi, berdin. Kateto bat, 3 berbi. Gehi bigarren katetoa, ez ezaguna da. Hau 25 eta hau 9, beraz. 25 ken 9, berdin, ez ezaguna den katetoa karratura. 25 ken 9, 16, berdin,
bigarren katetoa karratua. Karratu kentzeko, erro karratu alde honetan, erro karratua beste aldean. Beraz, bigarren katetoa, ez ezaguna dena, 4 balio du. Honen balioa, 4 metro. Eta orain, aurkako katetoa, 4 metro. 4 zati bost egin ezkero, 0,8. Eta 0,8 izango da alfa angeluaren sinua. Guazen azkenik, tangentearekin. Tangenteak zer dio? Aurkako katetoa, kasu honetan alfa angeluaren aurkako katetoa 4 da, zati alboko katetoa, alfa angeluaren alboko katetoa 3 da. 4 zati, eta egiten baldin badugu, 1,3 periodo, ateratzen zaigu. Beraz, hemen ditugu, alfa angeluaren 3 arrazoi trigonometrikoak. Orain, zuen kontura, honako triangelu honetan, alfa angeluaren 3 arrazoiak kalkulatzea.